Zubaitzardaska gaztea. Propia etorri gara eta jendea gauz jentura pasan Javi Daviso, que la joder, gauz mundu guztia, canal de la Genduda. Noiz baitina den guernai, eta horrela ibiltzen geran, sortuz ta sortuz gure aukeran, atxedenik hartu gabe. Itxe eman! Hemen Aitor! Aigatxo! Bizio, Gizonen lana jakintza dugu, ez dagutu zaldatzea, naturarekin batzan eta harremanetan sartzea, eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari homenaje, bertatikan irautea. Joder, primeran. Ezaren gudaz, puro vicio. baietza sortuz, ukazioa legetzat hartuz, Ega, Mikel! Eman! Grautzen dauta! Ega! Hori! Ega, oso ondo! Hori! Hor Apaitor! Oiek eta! Ona! Mira! Juanjo! Guille! Ega! Emociona raudales! Ondo! Buena palilla, Bai, está ahí todo el Igor, Mari, eta Naia. Ona, beste zatisa. Sortuko dira besteak, burruka hortan iraunen duten zuaitzardaska gazteak.